Urtero bezala, Etxepare Euskal Institutuak bikaintasuna euskal ikasketetan ikastaro antolatu du, UIKaren egitasmoaren baitan, aurten 16. edizioa izango da, eta guzti hau uztailaren 8 izango da, goizez, online edo eta presentzian. Aurten musika bulegoarekin batera aritu gara elkarlanean, eta aurtengo gaia izango da euskara oholtzetan, musika, hizkuntza eta nazioartea. Eta horretarako hainbat gonbidatu izango ditugu. Hasteko, musika bulegotik Arkaitz Bilarrek sektorearen argazki orokorra eskainiko digu. Eta ondoren, hainbat musikari izango ditugu, tartean Maren Berzosa eta Jurgi Ekiza, euren beraien hizkuntza hautuen inguruan hausnarketa egiteko eta gurekin partekatzeko. Ostean manager gisa Amaia Izpizua eta bukatzeko Jon Maia bertsolari eta idazlea letra egile bezala. Horren ostean, hizlari guztiek mahai inguru batean jarriko ditugu eta euskara erabiltzerakoan, nazioarteratzerakoan zer gertatzen den hizpide horren inguruan arituko dira eztabaidatzen. Eta gonbidatzen zaituztegu, esan bezala, uztailaren 8 goizez, eta informazio gehiago nahi baduzue, sakatu hemen.